Bere agintearen ahultasunaren jabe bertze behin sozialisten babesa eskatu du Yolanda Barcinak eta Rubalcabak berriki Iruñean errandakoak eraman ditu ahora. Porque, como decía recientemente el secretario general del Partido Socialista, el señor Rubalcaba en Navarra... Erakundeen egonkortasuna ziurtatzeko sozialisten idazkari nagusia ere hauteskundeak aurreratzearen aurka dagoela gogoratu du. Sozialistek Nafarroako presidentearen dimisioa eskatu bai, baina ez daude bere aurka zentsura mozioa Bildurekin adosteko moduan. Alabaina, Lizarbe sozialisten buruak Eguesibarren gertatu dena aipatu du Nafarroako politikagintzan egin daitekeenaren adibide bezala. Izan ere, eta beti ere udaletxeetako politikaren esparruan, Eguesibarreko udaletxe honetan bat egin dute oposizioko alderdi guztiek, Nafarroa baik, Bilduk, Izquierda Ezkerrak eta baita alderdi sozialistak, eta bota egin dute alkatetzatik UPN alderdia. Equipo municipal de UPN te entrega la bala de mando del ayuntamiento. Urbanizazio irregulartasun afera baten ondorioz UPNeko alkateak dimititu eta orain Nafarroa bai da agintean. Denon artean gaude korrupzioaren kontra eta hori da gure marra gorrian. Hurbileko politikaren afera hutsa ala politika orokorraren kontua izan 17.000 biztanlerekin Eguesibar Nafarroako 5. udalerri jendetsuena da.